Gauza asko, baina bereziki, hola, zehatzago esanda, ikusita hainbat esperientzia eta daudela, garbi geratu zait, parte hartze kontutan eta tokiko administrazioetan lanean gabiltzanok, garbi dugu, gure proiektuak eta egiten ditugun jarduna guztiak herritarrentzat egiten ditugula eta gainera herritarrekin egin nahi ditugu. Orduan, premisa horretatik hartuta ja, ezinbestean lan egiteko erak aldatu behar ditugu. Eta orduan, agora desberdin hauetan irakurritakoarekin eta ikusi dut, hainbat lekutan, bai udalak izanik edo bai voluntariado munduan bizi dianak eta badituztela, lan egiteko eredu desberdinak eta horiek askok balio dezakete gure estruktura rigido horietara ekartzeko, ez? Ze modu horiek ekarriko dituzte, goiti berako estruktura horiek apurtzera. Eta ez dut esaten aldatu, esaten dut apurtu, ze hori egin behar dugu. Gertatzen da, zerbait apurtzen dezunean gero, berriro birmoldatu behar dezula. Orduan, birmoldaketa horretan, guk bakarrik ezin dugu. Pertsonekin egingo dugu lana beti, eta orduan pertsona jartzen baditugu gure jardunaren erdi-erdian, horrek eskatuko dizkigu beste baliabide batzuk lanerako, beste, ez dakit, hori egiteko erak eta beste hori baliabideak lanerako, erlazionatzeko eta egiteko. Eta horiek bai ikusi izan ditut, agoratan gertatu diren hainbat eztabaidatan, eta horrela. Gero ere, asko hitz egin da, onlineko baliabide horiek, edo, smart, city, smart, ez dakit zer, mundu horretan, ez? Nik ulertzen dut, egon badago, ezin da ukatu hori hor, zurrunbilo hori badagoela. Baina agian izango da nere ezagutza ezarengatik, akaso? Baina zenbait, momentutan iruditzen zait, gehiegi baloratuta dagola mundu hori.